Gaurkoan, kamera aurrean, Asier Etxepare iza dugu gurekin, alarde tradizionaleko general berria dena, eta gaurkoan gurera gonbidatu dugu, bera hobeto ezagutu nahi dugulako, ekainiko egun garrantzitsu horiek iritsi aurretik. Beraz, lehenik eta behin Asier ongi etorria. Eskerrik asko. Eta konta iguzu pixka bat, aukeratua izan zeinetik, ja denbora bat pasada, urriaren 31ean izan zelako hori, ez dakit jada, egokitu zaizun kargoa ulertzeko eta barneratzeko denbora nahikoa izan duzu. Bueno, denbora nahikoa bai, baina pixkanak aiera, ze gauza asko daude, eta oraindik ikusten ere burua ez du dela ikusten bai, baina asimilatzen edo, ez? Gero San Pedro eta San Martxar egunea iristen denean, bai, horri ibiliko gara, nik uste baietz. Horixe da, ez dakit, ardura hau jaso aurretik, inoiz zure burua, alardeko general moduan imaginatu zenuen. Ke ba, ez, inoiz. Ke ba, inondik. Eta ardura iritsi arte, pixkat konta iguzu, zein izan da, alardearen barnean izan duzun ibilbidea, ze postuetan ibili izan zara, ze konpainietan desfilatu izan duzun? Bueno, gaztetxo hasi nintzen, 89an, nire musina kantinera ateratzen bandan, eta goizean ez nintzen atera, eta Baskarian, berotu ginen lehenguzu pare bat, eta, ateratzen eskopeta batzuk atxonan etxean, ez dakiz zer, eta, horpun ginen, Santiagon, eta gero ja redoble bezala. Gero, orduan Mikel Agesta kapitainak urte baterako arazo bat izan zuen, eta izendatu zian alferez bezala. Gero ja, Edorta Uruñuelaren mandatuan, teniente bezala 3 urte, eta gero Saturrek izendatu zian infanteriako laguntzaile, eta gero Iñakik ere, gero Pakok esan zidan komandante izan nahi nuen berakin, eta gero 2008an etxean arazo larri bat izan genuen gure txikiakin, eta erabaki nuen geistea, aldite geistea, gero 2 urte Santiagon eskopeta bezala, eta, eta urrian, denak dakizuten bezala, general bezala. Hori da, ardura handia da, ez, batez ere, jai egun horietan zehar, ez dakit horrek, urduritasun berezirik eragiten ditzun, gainera ikusita, lehenengo urtea dela, ez da? San Pedro eta San Martxal egunak agian ez diate hainbesteko urduritasuna ematen. Bai urtean zehar dagoen lanpila egiteko eta egin behar dien gestioak egiteko eta bai, ez? Eta gero, talde guztia, ez? Junta de mandos eta junta de alarde gestionatzea, zaila da. Eskerrak eman ditut, Rubeneri, komandante bezala, ze lan bikaina egiten nahi da, eta gainontzeko laguntzailei ere, beraien laguntza ezinbestekoa da. Horixe da, ondo aipatu duzu moduan, ekaina iritsi aurretik gauza asko prestatu behar dira, ja maiatzean gaude. Ez dakit, hori nola daramatzazun prestaketa lanak, edo jada lankarga handitzen ari dela nabaritu duzun. Ez, agian lankarga handia azarotik izan da, ez? Badakizuten bezala, eskopetan asuntoakin, lan pila egin behar izan dugu, eta orain kapitainei tokatzen zaie lan hori, laginda del pastel, esaten duen bezala, jartzea, zeia dena oso ondo dago eta oso bideratuta, eta, hori. Gero gaur egun, badire gauzak egiteko, ez da, baino ez hainbesteko garrantziakin edo, agian malguakoa, zakit. Hori da, eta konta iguzu, ez da zaldi gainean San Martxaletan ibiliko zaren lehen urtea izango, ez dakit horrek ere, nolabaiteko lasaitasuna ematen dizun, duzun esperientziaren. Bai, zaldia utzi nuenean, nire zaldia kendu nuen, baino zaldin nimitzen jarraitu nintzen, eta klaseak ematen jarraitu egin dut, alde horretatik ardura ez dit ematen.
oraindik ez dakit ze esaldi aterako dudan ez da ere, osea, que bueno, ja te digo, ez dit, bueno, urduritasuna jartzen. Eta konta iguzu, askotan kantineren prestaketen inguruan hitz egiten dugu, baina generalak ere baditu bere prestaketak eta bere jantzi berezia. Ez dakit da, jantzia probatzeko aukerarik izan duzun, etxean duzun, edo pixka bat bazein izan den zure reakzioa, jantzi horrekin zure burua ikusterakoan. Bueno, jantzia egiten dago oraindikan, bueno, ja azkeneko frogak eta probatu ditut, eta bueno, ja azkeneko puntadak eta laizter jasuko dut. Eta bikornioa ere martxan dago eta maiatzerako egon behar du, osea, que ja maiatzen gaude, beraz. Dena martxan. Dena martxan. Eta konta iguzu, ekaina momentu berezi askoz, betea dago, baina imaginatzen dut generalarentzat armen ikuskatzea bereziki, momentu berezia izango dela, eta beste urteekin alderatuta, aurtengoa desberdina izango dela, ezta? Bai, oso. San Pedro eguna ikaragarri polita da, ez? Bai, goiz-goizetikan munizioare eta banderinen banaketan, gero ja mesa nagusira joten gera, kaballeriakoekin, zalditeriakoekin amaiketako egiten dugu, eta gero ja korrika etxera aldatzera, laguntzaileak etortzen dienen etxera, hori izango da momentu potentea, ez? Eta polita. Gero, San Pedro eguna berez, revista oso berezia da, eta urtero eskin bat edo pertsona bat edo konpainia bat beti unkitzen dizu, ez? Badut nire kutxuna, Santiago dela, eta hori bai izango dela potentea, ze nik uste kostako zaidala banderina jartzea. Baina seguro lortuko duzula. Eta konta iguzu, San Martzial egunaren inguran, edo orokorrean San Martzial guztien inguran, ez dakit, gogo bereziz espero duzun unerik dagoen, edo bereziki unkitzea espero duzun unerik, imaginatzen duzu. San Pedro eguna bezala badire asko, ezta? Baina, bai, Elizarraka jeistea goizean joloarekin eta kanpaia jotzen momentu ederra da, eta gainera lagun batzuk baitute hor, eta polita izango da. Gero, botoa hor beti unkitu izan naiz, ze, bueno, pertsona asko etortzen zizit burura, eta, bueno, momentu horiek, politak dire ere. Gero familia ikustean, emaztea, alabak, bueno, hori ederra izango da. Bai. Eta konta iguzu, behin ekainaren 30 igarota, imaginatzen dut, bizitako guztia analizatzeko eta barneratzeko unea izango dela, ez? Nolakoa espero duzu momentu hori? Bai, bueno, urtero egiten da balorazio bilera bat, eta, bueno, horre ikusten da, faioak egon diren, edo zer hobetzeko dagoen, ez? Eta nire buruz, bueno, ikusiko dugu, ze nolako papera bete dudan, eta autokritika egin behar bada, egingo da, noski baiet. Eta konta iguzu, ardura guzti hauen erdian uste duzu, jaioz gozatzeko aukera izango duzula, edo lortuko duzula, benetan disfrutatzea lehenengo alarde hau, general paper horretan? Nik uste baiet. Gauza asko dira, oso politak, eta nik uste baiet. Eta amaitzeko konta iguzu, zer eskatzen diozu aurtengo San Martzialei? Eguraldi ona. Ez, baino batez ere, bueno, herriak gozatzea, eta dena ondo atera dadila, lasai ederrian, eta arazorik gabe. Guk ere ala izatea espero dugu, beraz, mila esker oneraino hurbiltzeagatik, eta hau guztia gurekin partekatzeagatik, Asier. Eskerrik asko zure.